Hitzak ekarpen bezala nik uste egin diola batetik informazioa eskuratzen dugu berehala eskualdekoa, eta gure ingurune naturala bada eskualdea, ez? Eta ondoko herritan zer egiten den, edo gure jende ezaguna dago, eta orduan importantea da ere beste eragileek zer egiten duten jakitea, eta gero guk edo zer gauza antolatzen dugunean herri mailan segituan bada referente bat, ze jendeak segituan esaten du lan banaketan, zenek egingo du, zenek dituko du hitzara. Osea, hitza beti hor dago, ez? Lan bezala. Eta berehala deitzen dugu, berehala ateratzen da, eta nik uste dut harremana oso zuzena dela, eta mundu guztiak ezagutzen duen zea bat, gero gure artean edo herrigintzako taldeetan eta hitzako esteka horiek segituan partekatzen dira beti, ze euskeraz da eta informazioa hor dago eta garrantzitsua guretzat. Urte asko pasa dira, baina ni batzen naiz Lezon Orratx aldizkaria zeola eta bertako albisteak eta hortik jasotzen genitun, eta momentu batean Orratx desagertu zen, eta egia da berehala zabaldu zela berria, berehala edo denbora gutxira, eskualde mailako beste formatu bat aterako zela. Eta orduan, nik uste nahiko jarraian izan duzela, eta segituan denak zain geunden, ze formatu zen ura, eta gogatzen dut hori Santa Clarako lokala, eta orduan nik uste dut teknologiak eta etziala oin bezala, orduan area juten ginean, informazioa ustea, edo ez dut oso ondo gogoratzen, baina eta aspaldi, orain dela 20 bat urte, baina hasieratik oso barneratu dauki dugu hitzaren sorrera, eskualdeko informazioa, eta salto hori izan duzen, Orratxe aldizkaritik Oarsoaldeko hitzara. Batetik euskeraz izatea oso garrantzitsua da, ze gaur egun gure inguruko komunikabideak ez dira gehiengo euskeraz. Ez da zaila irakurtzeko ere, eta hori oso importantea da, ze askotan holako testu mardulak eta ez da euskeraz izan, baina hau bada nahiko arina irakurtzeko, informazio guztia hor dago, digitalean dago ere edozein momentuan kontsultatzeko, lanean ere asko erabiltzen dugu, eta euskeraz ikasten ari den jendeak ere erraz hartzen du, eta komunikazio bezala asko erabiltzen den tresna bada, euskeraz izatea eta irakurte erraza gainera.